Ados. Erakutsi ikusue bideo batean, nola egin behar dugun irudi bat. Azteko irudi hau, bosgarren egingo dugu. Bosgarren irudi egingo dugu, bai? Orduan, berenengo da neurriak hartzea. Vale, hasiko naz neurriak hartzen. Hau dira 5 zentimetro, jarriko ditut hemen, 5 zentimetro. Hemen dira 1,6 gutxoa bera eta hemen 1,6, hau dira 1,6. Hau beste 1,6 gutxoa bera eta hau beste 1,6, bakoitza 1,6. Hemen alturaz guztiei dira 1,2 gutxoa bera, 1,2, hemen beste 1,2 deine eta beste 1,2 beraz, guztira goitik bera, dekogu dira 3,3 gutxoa bera, ez? Ez 3,6 bakatu, 3,6 bai, eta hemen dikona 3,6, bai, ados? Hemen, neurketa hau begiratzeko, neurketu dugu sakonera, neurtuko dugu, kasu honetan dira 1,2, eta egingo dugu neurri hori bider 1,5, beraz, hau izango da, gutxoa bera, egin dugu kalkulagailu, horretako alinea maituko dugula. A ber, 1,2 bider 1,5, kakasarra. 1,2 bider 1,5, berdin 1,8, bada 1,8, orduan. Ja, behar ditugu neurri guztiak hartuta ditugu, bare? Hemen dekogu, behar ditugu neurri guztiak, kasuetan, bare? Ados, primera. Al momentu ustiko dugu, aparte, eta hemen irudian. Zeingo dugu, bueno, lehenengo egin behar dugu, bendo eskuadra eta kartoia behar duzue, nik kasuetan bideo grabatzeko, edutut biak erabili, baina berdin da, azken batean bat erabiliko dugu bestea usteko, eta egingo ditugu ardatzak. Beraz, ditugu ardatzak, hartuko dugu ardatzak, eta zengo dugu, bale, ardatzak egingo ditugu, hemen ze. Horrela da, barkatu. Ardatzak egingo ditugu. Utsi margenak, errespetuta margenak, betirez. Bai, eta nola egingo dugu horren perpendikularra? Orduan bai. Ikusi horria mugitzen dudan nahi dudan moduan, hemen jarriko dut hementze, egindako lineoekin bat etor behar da. Hau erabiliko dute usteko, ustezue. Eta hemen perpendikularra nahi dudan ez, egiten dut horrela. Buelta hau egiten diot, honi. Eta guztia behar ditik, egiten dut orain linea. Margenak errespetatuz. Bale, ardatza egin da, bai? Primera. Ardatza egin ostean, idatzi beharko ditugu hemen goian, izena eta klasea. Kasu honetan jarriko dugu Eneko Rodríguez Larrinaga, klasea 3. B, eta data gaur da, ez dakiz egun dena, 2010 urria 1. Ados, hemen egingo dugu, nazetan da, aurretiko bista, beraz, egitziko dut aurretiko bista. Hemen alboko bista, eta hemen behan oin bista, bai? Bale, segin behar duzuen urrengo gauza, hemen ergu batean irudi hau egingo duguna, baina eskuz eta gutxi gabera da berrezkoa primeran geratzea, bale? Eta bakarrik da, jakiteko gutxi gabera nola izan behar den irudia, eta horrela gu zuzentzerakoan eta irudia ikusterakoan jakiteko nora izan behar den gure irudia bintzat formaz. Bai?
Fonera pizkat emango diogu, eta gogoratu ez dela garrantzitsua hau perfecto geratzea, Hau ez da garrantzitsua. Hau da bakarrik ikusteko nola izan behar den gure irudia, bale? Ja, egin dut orbean gure irudia gutxia bera. Ezta, eskuz, nahiko. Hau da ardatzak. Baina ardatzak apartez, erabili behar ditugu erabiliko ditugu hemen zentimetro batera, linea auxiliar batzu jara, erabiliko ditugu nadenbra guztian, neurtuko ditugu zentimetro bat hortik, markatzen dute hementxe, lerroan, pizka bat, zentimetro bat, jakiteko non den zentimetro bat, hemen beste zentimetro bat, eta hemen beste zentimetro bat. Errain behar ditugu lineak hortik. Baina lineak auxiliarrak, bai? Ados? Orduan, hartuko dugu eskuala eta kartagoia. Honekin erabiliko dugu paralerak eta perpendikularrak egiteko. Eta bestea erabiliko dugu eusteko bakarrik, ez mugitzeko. Horizonta egingo ditu lehenengo. Hau ikusten duzuen nola jarriko dudan. Hau egon behar da linea honekin. Linea honekin hor dago. Eta honekin eusten dut hemendik. Eta hemen ja lasai mugitu ezaket eskuadra gora edo bera. Adibidez hemendik. Eta horzen egoen zentimetroen marka, pasatzen dut orte eta suabe margotuko dut orain kasu honetan. Hemendik eta suabe margotuko dut orte. Perpendikular margosteko mugitu dezaket horria edo hau bakarrik gogoratu egiten dugu horrela eta perpendikular dago desmargosten. Zentimetro batetik, riatuko dugu nondien zentimetro bat, mugitu zait, barkatu, jarriko dut ez da ondo. Zentimetro bat, eta suabe. Suabe goiti bera. Beste zentimetro no zegoen marka, hor zegoen marka, eta suabe goiti bera. Hau egin behar dugu beti. Beti. Linea auxiliarra gutxi markatuko ditugu, eta besteak gehiago. Horantziko gara horretiko bizta. Hartu behar dugu irudi hau, eta ikusi horretiko bizta zer izango itzateke. Hau, zatitxo bakarrik. Moduko hau, neurriaekin. Puntu hori, hemen jarriko dugu. Hortxe jarriko dugu puntu hori. Barkatu, hemen jarriko dugu puntu hori, hemen bertan. Orduan, esan dugu, hau zidera 5 zentimetro. Hemen ikusitugu irudian. Ikusten zen hau. 5 zentimetro zera. Hemendik, jarratuko ditu 5 zentimetro. Hemen hasiko naz, ikusten da, bai. 5 zentimetro esaten dut 5 zentimetro, bai, zu, onaino. Onaino eta ondo markatuko dut. 5 zentimetro, linea markatu dut. Orain gora juntan azpizkat 1,6. Hemendik, 1,6. Hemendik 1,6, goraino. Txoin, mugitu nahi zera, gaizkin dut, ara 1,6. Bai? Orain, beste 1,6, baina hemendik izan behar da beste 1,6. Honen paralelo, orduan ezin dut egin, horre egiten badut, aski mugituko dut. Hartu behar dut, denbora guztia, eskuadra eta kartagoia. Jarriko naz hementxe, ni badakit hemendik beste linea auxiliar bat margostu behar dut dara, margostuko dut hor 5 zentimetro zegoenean beste linea auxiliar bat gora behera, bai, eta beraino be, bai, ados? Eta hortxe jarriko ditu ni 1,6, nurtiko ditu 1,6. Bai, edo nahi badugu, hartzen dugu nik linea hau, Juten naiz, orain markatutako 1,6tik, eta egingo dut hementxe beste linea auxiliar bat suabe. Eta hemen badakat, hau dira 1,6, hau hemen dira beste 1,6 markatu behar ditu danak, ikusten duzu, denbora guztia, nago, erregra batekin, Ados? Eta hain ikusi, margostu dut, zatitxo hau. Zatitxo margostu dut. Margostuko dut, zatitxo beste zatitxo hau. Hori beste 1,6 dedera. Beste 1,6 margostuko dut hemendik. 1,6, horreino, pizka gorago. Eta hemendik beste 1,6, beste 1,6 margostuko dut,
Ondo margoztuta ikusten duzue, hemen gehiago markatu dara, eta egingo dugu I gora. Baina hori ez ezabatu, horrela utziko du momentuz. Hori bai, hortik ni badakit beste linea auxiliar batzuk egin behar ditu dara berantz. Gero, oin bizta margozteko. Orduan, hartuko dugu hau, nozta be, eta vertikal hauen paralelo batzuk margoztuko ditugu. Hemendik, vertik. 1,6, suave, goiti bera, eta goiti bera, horti bera, goiti bera. Ados, bai? Ondo ez da? Vale, primera. Ara, orain behar dut, hau zen 1,6, aiba... Arratu naz? 1,6, ez 1,6. Kakasarre. Hori gertatzen da askotan. Hale, bueno, jau txiko dugu 1,6, hau zen 1,2. Ez 1,6, hala, txupi! Bueno, bai, garantzitsua da ikustea duen behar duen guztia eskuada eta kartagoiekaz, eta eskuekin. Bale, orduan, tira, ingo dugu ja 1,6, 1,6 goranz jorango, hau ingo dugu 1,6 izango behar moduan. Beste 1,6 goranz behar naz, bale, beste 1,6 goranz. Hemendik. 1,6 horraino. Markatuko dut. Eta 1,6 goraino. Bai? Orain bestarantz. Claro, orain ez dute bidezkoa eta kartagoia hemen ja bat neukela linea auxiliarra. Adibidez hau egiteko ez doka linea auxiliarra, beraz, egingo dut, zagaitik ez? Egingo dut entzuetan linea auxiliarra. Hartuko dut indikau. Eta gora botako dut. 1,6 egon lekutik, eta hortze beste linea auxiliarra magustuko dut suabe. Eta magustuko dut zatitxo hau. Hemen ja dauka linea auxiliarra, badakin non amaitu behar den, beraz bakarrekin behar dut horrela. Ondo markatu. Eta horrela ondo markatu. Bai? Ondo? Bale. Orain egingo dugu beste 1,6 gora. Baina, ja badakigu linea markatuta daukagura, beraz, oraino beste 1,6 gora. Zeben daño beste 1,6 gora. Eta orain, beste linea auxiliar bat egin behar dut hortik. Usteko, hemendik pasatuko naz, 1,6 eta beste linea auxiliar bat. Eta hau ja ondo markatu behar dugu irudia derako, hau irudia entzatu bat derako, eta orduan ondo markatu behar dugu, ondo markatuko dugu. Ikusteko, ondo nabartzeko irudia eta linea auxiliarrak, bale? Ados, eta hori bidez, gaizketa ezait, gaizketa ezait. Ikur dezazu, ikusten duzue, pizka bat, azpian dago. Hori zergatik eskoa eta kartagoia hauek erditu dalako on ez dian ideak eta ditut ondo kontuatzen non magaztu duten eta non ez. Horretiko eta da zureak erabiltzea. Bai? Horrengo gartu, puntu guztietatik linea auxiliarrak egon behar dira, beraino eta alboraino. Oin badago, oin egingo dugu alboko bista, oin hartuko dugu irudia eta esango du barre, nik hemen giretu banu zer ikusiko genuke, hau, eta ikusiko genuke hau, zatitxo hau, eta zititxo hau, hori bakarrik, eta gero ikusiko genituzke linea hauek. Eta nola dakigu guk hori, nola dakigu hemen nola malgoztu, hemen jarri dugu 1,8, beraz, hemendik hasita, lehen utzitako zentimetrotetik hasita, utziko ditugu, emezan dugu 1,8, 1,8 izan behar dira, 1,8, 1,5, 1,6, 1,7, 1,8, hor dago, 1,8. Eta momentuz, gora juteko, noraino, onaino, linea auxiliarrak esaten digun zein den irudiaren altuera, beraz, horraino, eta hori bai, hemendik beste linea auxiliar bat behar dut, eta paralelo izan behar dinez, erren perpendikula berdin zait, eskoa eta kartagoia ebeliko dut, mugituko dut horien, nahi dudan lekuan, jarriko dut linea ondo, lineaekin
hau eusteko, eta hain pasatuko naz, bat goma sortzi non pasatzen den, eta ingo dut horrela. Bez lineo auxiliar bat. Eta orain, lineo auxiliar hauek, markatu, azken batean, honek esaten digu, zein da irudia. Gero baina, hau da alboko bista, amaituta dago, ez, zergaitik. Guk hemendik ikusterakoan ikusiko genituzke linea hauek esan ditugu. Hauek, orduan markatu behar ditugu. Gala izaneke, baina, guk hemen badakigu ebakita dagoera, atxetik edo. Orduan ez dira diskontinuak? Ez, diskontinua izango litzateke hemen ez barego, baina hemen badauz. Linea diskontinua bat, margozten badugu, linea kontinua baten gainean, ze ikusten dugu linea kontinua bat. Hementxe, ingo dugu horrela. Hartuko dugu hemendik eta markatuko dugu. Bata. Eta bestea. Eta alboko bista, badago egin da. Baina ingo dugu oinbista. Oinbista, azken batean da, hemendik ikusten duguna, baina, karo, sakonera, azken batean oinbistaren altuera da. Oinbistaren altuera, ez irudiaren altuera. Oinbistaren altuera. Sakonera, oinbistaren altuera da. Eta nola ingo dugu hori, neurtzen? Ez, neurtzen. Horretako erabiliko dugu eskuadra eta kartagoia. Horretako hemen dagoen vertikal guztietan linea auxiliar bat ukiko behar dugu. Eta hemen badekogu, bi vertikal. Eta horren hartuko dugu konpasa. Eta zer ingo dugu konpasaekin. Konpasa jarriko dugu punta ardatzen erdian. Arkatza, dakit ondo ikusten duzun, arkatza jarriko ditugu linea honen, baina linea auxiliar horretan, baina ez iruditik, baizik eta, behitxu nondik, baizik eta ardatzatik, eta jungo da ardatzet batetik beste ardatzaino. Ardatz batetik beste ardatzaino. Eta hementxe baita, ardatz batetik, hemen kasu honetan eraberrezkoa jaguk egin dugulako, baina beno, beste daino. Bai, ikusten zuen? Ardatz batetik beste ardatzaino, eta ardatz batetik beste ardatzaino. Eta hemendik egin ditugu orain linea auxiliar batzuk, eta honek esaten digu oinbistaren altuera zen izango den. Hartuko dugu, ostabe, eskuadra eta kartagoia. Noski beti behar dugu eskuadra eta kartagoia, hori ez dago, beti egon behar gara eskuadra eta kartagoia gaz. Edago besterik. Tuko dubinek hau izan behar da, ardatzarekiko paradero beti. Ezken batean, orduan hemendik, dago hau, botako dut gorantz, hortze zegoen hor geratu da konpasa, hartuko dut ostaz arkatza, eta linea auxiliarra. Ja, magoztu linea auxiliarra. Orduan behitxu. Linea auxiliar honetatik, eta honekin, eta hemendik, lauki horretan irudikatu beharko dugu oinbista. Eta oinbista nolako izango da? Beratu irudia. Oinbista nolako izango da? Gu ikusiko dugu hori. Baina hori da horrelako kubo bat. Edo gu badak goitik ikusterakoan ikusten dugu kubo bat, bakar ikusten dugu hori. Daukizuen bat. Gu badakigu azpian moztuta dagoera, ezta? Linea horiek izango dira diskontinuak, hemen linea diskontinu batzuk engo dira. Ingo dugu lehenengo marge guztia, markatuko ditugu marge guztia. Oinbistako kanpoko lineak. Hobeto ikusteko. Markatuko ditugu. Markatuta. Bai? Markatuta. Eta esaten dugu, ez hemen goitik ikusterakoan, ikusiko genuke hau. Bai, baina hemen, behan, badakigu zebe dagoera, eta bitxu linea auxiliar batzuk ditku dugu hemendik, agertu dira linea auxiliar batzuk. Hauek, barrukarteko zati hauek ez ditugu ikusten, beraz, linea hauek izan behar dira diskontinua. Eta linea diskontinu horrek esaten digu, naiz eta guk goitik ikusi lauki zuzen bat, naiz eta guk hori ikusi, guk badakigu barrutik mosketa bat dagoera, barkatu.
Bale? Eta hori da. Hau baino beto garatuko zuei, hombre, noski da, zuek ordu bat emango duzue, nik betxu, edaki zen baden bora, 13 minututan edo egin dut, hariniketan. Eta badago, bai? Eta badago, gure irudia eginda. Venga, gaur arte ba.